Ogiaren punta. Ogi punte. Jaten datenean meriendadako bokadilloak, jaten dutez ogi kuskurrarekin. Ogi jateko punte. Txikitxo esaten diren. Mama, ogitxo nahi doni, hau el puntito rico. Arte gustatzen ogi kuskurre. Kuskurre gozoena da, oien. Gorra barik bigune ekartzen dut, panadeduk. Bendejera. Zer da? Saldu egiten dagoena bendejea, hortuan erendako gauzak. Bendejeria, generokaz plazara jote. Soietzatik eta hortik zan egoten plazea. Hortik etorte ziren mugiren egoten zan plaza. Bendejera nire mama izen zan. Plentzira joaten zan, astuagaz, karroagaz, bendeja saltzen. Mama orduan be bai. Dama be bai, izen zan. Bendeja da, etzian kosten dozunan letxugaz, tomatez. Piperra, bainea, eta arrotzek. Beteki etzian nahi, handauzen zerakaz plazara etorri, saldu, eta gero okelatxue edo. Bai. Ez zera, zer estratxue eroan. Ixeten ziren bere erosi, eta gero atxindiako trenen Jon Bilbora edo holan, eta saldu. Lehena jotan nintzen, da asko saldu. Untze klabo erderaz. Untxe? Untxe esango da, ezta? Untxe? Animali bat deko zenak adarrak. Jo, baki zer dan. Untzira mailu esaitu joztekoan, jozitzeko. Dekote, Klabo. Klabo. Arnega eta basabetzez, azarrotu eta zabetzez. Ernea eta ja broziu, tentzau zenean, espaztu genero kondutetan, ja esauza, konforme, eta zesan gututez, amarretan les gorputze. Nagarre, Ernagaten, landatzen. Honek umeka zernegatan abil. Eta danain bihar, eta biharren joan bihar, eta ordez narronek eta, esko bihar, eskuan agaziltik itzen lokadeko nik orduen. Mangata egon. Hori ez dazte zonetan. asko edan induzule. Manga. Mangata, aberikute edo? Zauzena, inorako zauzena modu. Mangata egon kantzata? Ai ez. Kantzata, sin más.